Kaixo Joseba! Haupa, Bieni? Zer zaude? Gitzongi? Ondo? Bai? Bueno, mila ezuke etortzea gaitu. Zeri? Honetan. Enaiz urrun bizi? Oso bilen bizizea, Hoixen. iruneko aztea, Jaiotzez bai? arkitektura ikasi zenuen, nolatan arkitektura edo zergatik. Familia kontuengatik aita arkitektua dut, osaba pare bat, lengusu, anaiak, denak arkitektura ikasiak, eta pixkatza hori izan zen inertziaz egin nuen aukeraketa bat. Ni betidanik gustatu izan zen marrastea eta batez ere komikiak eta horrela, baina nik iruditzen zitzaidan, Bellas Artes eta horrela gauzak izan zitezkela pixko bat, zer dakit, etorkizun ez oso zehatza ez, eta orduan etxean ikusten nuen arkitektura zen eta hori ikasten erabaki nuen. Eta gainera, lotura dauka ez, magazki gintza. Bai, badauka, horregatik ere bai aukeratu nuen, ez zen izan bakarrekan familiako kontuengatik. Badauka erlazioa eta iruditzen zitzaidan bazela modu bat nik nire zaletasunari emateko aterabide bat, eta bueno, garatu ahal izan nuen karreran, bagainitun asignatura batzuk, zirela adibidez, zegoen marrazketa, asignatura bat marrazketa, zela astean 8 ordu, estatuak marrazten. Ixeri, jartzen zituten horren estatua bat, eta traka, dena marraztu bat zenuen. Eta nik klase horietan oso ondo pasatzen nuen. Gertatzen da, zuten beste klase batzuk, zirela matematika, fisika, eta horiek ez zitzezkidan bat ere gustatzen, baina oso txarra nintzen eta pasan ditun nahiko gaizki eta momentu zailak aprobatzeko, 10.000 aldiz suspenditu, berriro aurkeztu eta kendu nuen gainetikan eta... Bueno, bola gaur pasatzen eta... Hori da. Bueno, tardatu nuen, Bai! Hobe, lotxa bat nint esatzen bat tardatu nuen karrera bukatzen, baina bueno. Bueno, baina hori normala da. Bai, ez da karrera xamurrenetakoa. Beti gertatzen da, ona balin bazara alde artistikoan, normalan ez zara inona alde teknikoan. Eta alde teknikoan ona balin bazea, normalan ez zara inona alde artistikoan. Eta karrera horrek eskatzen dizkizu bi gauzetan ona izatea. Eta zaila da. Egin dituzu magazukiak musiketan da ere, Bai. eta hemen galdera bedakat komikia ere egin dituzu magazukiak edo ez. Egin ditut marrazkiak, musikarekin nik badukat harremana. Nire laguntaldea, musika talde bat zeukan, izena zuten 60 Sexers. Eta ni haiekin joaten nintzen kontzertuetara, ibiltzen nintzen bideoan grabatzen eta horrela hile bai. Orduan, musika beti izan da niretzako marrazteko eta horrela inspirazio iturria. Gero bestalde batetikan, nire marrazki gintzaren arloan, nire gairik edo zeharik disiplinarik kutxunena beti izan da komikiak. Eta orduan, gertatu izan zait dena elkartzea. Egin izan ditut komikiak letretan oinarrituta, kanten letretan oinarrituta. Elkartzen dut marrazki gintza, komiki gintza, eta musika eta dena batera, eta momentu egin izaten dira seguraski niretzako inspiratuenak, elkartzen alditu denean nire zaletasun guztiak. Zu elkartuta edukiko dituzu eta oso egiten duzu, baina zer aldetako komiki bat magazteko eta musika talde batentzako eskaera. Bai, musika talde baten eskaera normalean izaten da ilustrazio bat. Haien kartel batentzako, kontzertu baten kartel batentzako, edo portada bat haien disko batena edo horrela, ezta? Eta antza gehiago daukaen kargo mota horrek, adibidez, baitaren ibiltzen naiz aldizkarientzako azalak eta ilustrazioak eta horrela egiten. Antza gehiago dauka lan mota horrekin, ez hainbeste komikiarekin. Komikiarekin azken finean marrazkia da erraminta bat, historio bat montatzeko. Gehien da pixka bat pelikula bat egitea bezala. Bakarrekan
kamera eta bueno, kasu honetan datu digitalak, garai batean zera zen, zeluloidea zen, erabiltzen duzu papera eta arkatza. Baina gehiago funtzionatzen du buruak zinemagile bateko bezala. Horra, batzutan esaten zaie komikia direla paperezko pelikulak. Aldiz, beste marrazkiak egiten, musika taldeentzako eta aldizkarientzako eta ditudan ilustrazioetan, hor gehiago da, saiatu bertzara ulertzen haiek zer transmititu nahi duten. Edo aldizkarien kasuan, eskaintzen dizuten, normalen izan da, artikulu jakin bateri jakin behar duzu marrazkia. Ikusi behar duzu, bai musikariek edo bai kazetariak zer adierazi nahi duen bere obrarekin. Ari zara ja, lehen agotikan existitzen den obra bateri zure marrazkia gehitzen. Bai diskari eta bai artikuluari. Kasu horretan, nire partea da, ahalik eta hoberen islatzea haien ideia, eta aldo baldin badut nik ere zerbait aportatzea. Esango balidate, badibidez, gu gara countrya jotzen duen talde bat, eta besterik gabe marraztuko banitu taldekideak denak horrela estatu batuetako sureño jantziekin eta oso obioa izango zen. Nik enuke nire aldetik nire arterik jarriko. Hor polita da, haiek ezagutu haien gustuak eta saiatu metaforak bilatzen, metafora visualak eta... Eta pixaka bat originalitatea bilatu. Hori oso zaila da, oso zaila da originalitatea, ze mundu honetan nik esan nuke gehien asmatuta dagoela. Eta nire, guri karreran, arkitektura zerbait ondo erakatxe bari maziguten izan zen, originalidadea ondo dago, baina ezin duzu bilatu, etorri egiten da. Ezin zea aixeik esan, originala izan behar naiz, horrek oso funtzionatzen. Gomendatzen ziguten, kopiatu. Ondo, badakizuna funtzionatzen duela eta ona dela, kopiatu. Eta segurazki, kopiatzen duzu bitartean, asko ikasiko duzu, eta agian momenturen batean, zerbait originala sortatuko da. Baina, hola aixeik esan, originala izan behar naiz, normalean... Edo funtzionaz. Oso, agian balin bazaran izakit Picasso, holakoren bat, baina, nire solo, noizbein gertatu izan zait ideia honen bat, baina... Zenbat adaztezu marrazki bat egiten? Segun marrazkia. Esaten aldizut pixka bat ja, formalizatu behar da profesioa eta etortzen zaizunean kliente bat, tarifa batzuk eta esan behar dizkiozu eta orduan jada badakizkit kalkulo batzuk egin ditut eta adibidez, komiki orrialde bat, demagun halau tamainako komiki orrialde bat, erabat koloreztatuta eta dena, kalkulatzen dut minimo 3 bat egun behar ditu dela. Hori dira 3 egun, egunean 8 ordu, atope, ordu pilo bat. Marrazki bakar baten kasuan portada bat edo agian pare bat egunetan egin dezake. Baina askotan jendea pentsatzen du hori arratsalde baten egiten dudala eta hori da lan pilo bat. Esango ez zuten behar, jo, zer atzukak egin dut. Gertatzen da batzutan, marratzen duzu jendearen aurrean garabatotxo bat, eta esatute, jo, ze ondo, ze azkar. Diferentea da, garabatotxo bat horrela paper puxka batean, edo baldin bakizu publikatzeko dela, eta egiten duzu marrazkia lehen da esi arkatzez, gero ematen diozu tinta, gero eskaneatu, gero ordenagailuan kolorea, eta hori da kriston prozesu luzea. Baldago, obra bat, zeuetan du utzi dezuna. Zeren bat? Obraren bat. Ni baino beagoren bat? Obraren bat, barkatu. Laizan. Obra, hasteko. Ni komiki gintzan sartu nintzelako komiki zaletua. Ni txikitatik gain gustatu izan zaizkit komikiak izugarri, eta horrenik jarraitzen dut. Mortadelo eta Hasi nintzen Mortadelo eta Filemon. Bueno, Mortadelo eta Filemon, Tintin eta Asterix eta Obelix. Horiek 3 egin hasi nintzen. Baina gero, nire belaunaldikok, Zagolgola etorri zen... Son Goku, Satan txiki eta denak. Eta gero ja pixka nagusitzen joan ala, deskubritzen dituzu beste komiki batzuk, Moebiusen komiki guztiak, Katsuhiro Otomo dela, ezakit ezagun egiten zaizun Akira izenako komiki bat. Akira? Akira komikia niretzako dagoen gauzaiko berenetariko. Ez dut ikusi eta ez dut. Gomendatzen dizut. Gainera, detaile kurioso bezala, Akiraren marrazkilaria eta bere historia eta dena arkitektura ikasi zuen.
Eta somatzen da, ikusten dituzu hor paisajeak eta egiten ditu agertzen da horrela Neo Tokio, Tokio berri bat bezala, eta dena eraikin guztiak azkenengo lehiotxoa primeran marraztu da pasada bat. Baina, gaur egun nire komikilari gogokoena seguraski izango da jende askok ezagutzen ez duen tipo bat, ez da beti dudakat frantsesa edo belga den, eta izan dut Bluch. Ez da oso ezaguna hemen, Frantzian gehiago, baina obsesionatuta nago bere marrasteko modu berekin. Eta ez da Katsuhiro Otomo bezain detailista eta perfekzionista. Egiten du gehiago, erabiltzen du marrasteko pintzelak. Ez du egiten hola gauza super fin bat egin da. Eta ateratzen zaizkio marraskiak pixka bat perfektuak ez baldin badira bezala. Eta daude bizirik daude pasada bat. Etxea marrazten duzu? Pasa ditut, karrera bukatu nunetikan, karrera bitartzen ere marrazten nuen. Horregatik antardatu nuen beste baita. Baina, karrera bukatu nuen etxean jarri nuen gelatxo batean nire estudioa, eta hor egon nintzen lanean, baina kontuatzen nintzen falta motatzen nula ikasketa garaian, ikaskidekin eta horrela beti zegoen zerbait komentatzeko eta horrela, eta demogzian ni bakarrikan nire saltzetan eta pixka bat konturatu nintzen sormenerako etzela ona. Eta orduan sartu nintzen Usurbilen montatu dugu ofizina bat, etxetik lan egiten genuen autonomoak, etxean lan egin beharren denak ofizina horretan lan egiteko. Eta denon artean pagatzen dugu alkilerra, argila eta gauza guzti horiek, eta hor, bagoen baitut lankideak. Esan zen gana langoak horrezapet. Kabien izan dut. Kabien. Eta hor, bagaude, ni marrazkilaria, baina baita ere bagaude argazkilariak, itzultzaileak, idazleak, eta denetika. Egon baita gombidatuko dira. Gombidatu zintudan, ja. Ez dugu zurrik esan. Egia da, bakartu gombidatu nenun bai. Egia da. Bueno, Jeba, mila esakar etortzea bat. Zuri, ez da zeri? Milateko diego, mucho bauni bat, goa ikusten. Bai, dixe? Rama jende. Agur! Jo!